Bueno, egunon, ni Lander Arbelaitz naiz, argia.comeko erredaktorea, eta pixkatxo bat kokatzeko, ba, bueno, duela bost bat urte hasi nintzen argian lanian, multimedia lanak iten, eta duela hiru urtetikan webguneko arduraduna naiz. Eta nire ponentzia izango da txikitasunetik sareari begira, pixkatxo bat azalduz, edo saiatuko naiz azaltzen, internetek ematen dituen aukerak hizkuntza bati bezala, proiektu bati, eta saiatu behar gehala, bueno, begiratzen gauzek dazkaten intereseko aldeak, eta horietan enfokatu eta gure alde erabili zeren txikiak izaki, ba, bueno, komeni zaigu ez demora galtzea alperrikako gauzetan, ez? Eta pixkat, ba, bueno, hortikan zentratuta argiako esperientzia zitzen godet, baina, bueno, pixka aratago juten saiatuz baita. Itzen godet argiaz, komunikazio proiektu gisa, euskerari buruz itzen godet, hizkuntza gisa, hizkuntzek elkarri irabazten dizkioten espazioei buruz, sareak eskaintzen dituen aukera berriei buruz ere bai, eta norbanakoak edo erakundeek egin ditzaketen ekarpenei buruz. Hor, azken finean, ensalada hortan ibiliko gea. Bueno, azteko, pues esan garbia dana, ez? Internetek gauzak ikaragarri aldatu ditula, azkeneko hamarkada eta erdian, era bat aldatu ditu kontzeptuak, ba, zer dan gertukoa, zer dan urrunekoa, globalizazioa, bizi degun abia da aldatu du, aldatu du mundua ikusteko dakagun mundua, modua, aldatu du hizkuntzak, aldatu ditu hizkuntzak eta aldatu ditu jendeak hizkuntzak nola ikusten ditun. Eta hori etengabe gaina, pues bueno, etengabe regulatzen doaz gauza guzti horiek, ez? Eta interneten zer gertatzen da, ba, kontua dela edo aurrera zoaz, eta indarra jartzen duzu eta aurrera joaten saiatzea, edo pixkatxo bat despistatzen zean momentuan atzean gelditzea. Beraz, etengabe behartuta gaudela, bueno, azken tendentziei begira egotea, eta etengabe aurrera segitzea, ez? Pixkatxo bat igual, bueno, lenotropela.com ikusi degunez, ba, pixkat simila egin daiteke tropel batekin, nun ingles iztuna edo ingles hizkuntza interneten lider doa, yes doa. Gero atzetikan, ba, jungo lirateke txirrindulari batzuk jarraitu nahian, ba, espainolak, japonesak, eta bar, gero hor beste tropeltxo bat legoke segitu nahian. Gero tropel, pues bueno, berrogei bat pertsonako tropeltxo bat legoke, pues hor euskera hor dago, eta gero atzean, pues bueno, munduan 6.000 hizkuntza badaude, ba, beste pila bat hizkuntza horratzean daude, eta asko ez dira ez da lasterketan atera. Internet ez hitzaiten nahi galako, eta baliabide ekonomikoek zer ikusi handia dakate, ba, ezin badezu pobrezian bizi bazea, ba, falta zaizuna da interneten bentsatzen hastea, ez? Eta hori xe, pixkatxo bat komentatu, ba, bueno, gu tropelean, bueno, nahiko ondo kokatuta gaudela, ez? Dakagun tamainerako, milioi bat pertsonako iztun multzora ez gea iristen. Eta, bueno, pues esan genezake dakagun tamainerako, pues ondo kokatuta gaudela, baina aldi berean akats bat izango litzakela gure partetikan auto loreetan eroriko bagina, ez? Eta ze sensazio dago tropel orokor hortan, ez? Karrera hortan. Ba, nik behintzat sentitzeten sensazioa da tropela orokorra oso azkar doala. Oso azkar doa etengabe, dena oso azkar doa. Eta etengabe egon behar duzu azken tendentziei begira, eta ez bazea espabilatzen, ra, atzea gazoaz. Leno Albert Cuestak erakutsi ditu munduko 10 webgune garrantzitsunak, esan du 6-6etan zegoela katalana, 4etan ez, justo, pues, adierazle bada, pues gure tropeltxoko kokapenana, ze katalanak ondo dabiltza interneten, 6etan zeuden eta euskeraz ere 6 hoiek euskeraz badazkagu. Litzakela Google, Facebook, ez dakit zeintzuk zian, Wikipedia, Gmail, YouTube, Twitter,
Hotmaileko historiak zian ebai, bueno, WordPress, bueno. Hor lan bat egin da, aurretik, eta, bueno, ziurrenikan ere eskertu beharrean egongo gea orokorrean, ba, bueno, 15 urte hauetan jende bat antolatu delako horretan lan aiteko, pues izan daiteke metzela, pues bueno, itxoina, ez du zaitela pasatzea. Hau, argia bundokomeko azala. Eta, pues, izan liteke metzela librezale, edo, ere bai, jende antolatu da, ba, igual modu espontaneago baten, ba, Twitter itzuli bardala, eta zeloturatan itzuli daiteke, ba, bum, jendea itzulten hasten da. Itxoina, kronometroa jartzea aztu zait. Jendeak, pues, bueno, jendea prest dago bere demora eskaintzeko Twitterri itzultzen, Albertek esan du bezala, pues bueno, guk egiten dugu lana eta beste batzuk aberasten dira, baina bueno, horrela izan behar bada guk euskaraz izateko, ba bueno, garbi gelditu da jende bat prest dago lana aiteko, edo berdin Facebooken pues antzeko jugadak egiten da, egiten dira itzulpenak, ez? Zertatzen da? Duela 16 bat urte, mundua zegon bezala egoki, internetek harrapatu zula sorpresan, ia mundu guztia, fenomeno horrek, ez? Eta espazio berri bat sortu zen, gizartean, ba, bueno, igual lehenago hizkuntzek espazio ezberdina dazkate, ez? Igual adibide garbi bat jartzearen, ba, euskerari espazioa izan zaio mendeetan, euskerak gaztelerak eta frantsesak, ba, kasi ia desagertarazteraino, iritsi arte non espazioak zezkan bakarrik etxea, eliza, eta igual edabide sueltoren bat zeruko argia izan ziteke bezala, baina kaletik, ezkuntzatik, zer esanik ez, telebista, eta barret galdu zituen euskerak edo, bueno, batzuk ez zituen sekula auki. Eta ordutikan aurrea, bueno, ikastolen sistemakin, pues, pixkanak hasi zen ezkuntzako espazioa irabazten, urteekin jendearen borrokakin edabideak, eskola, unibertsitatea, telebista, bueno, hor garbi gelit kalea ere bai, lan mundua ere, espazioak ez, etxaten nahi naiz hizkuntza batek hartzen dituen espazioi buruz. Eta duela 16 urte, ba, pues, ba batean, pum, espazio berri bat sortu zen, zala internet. Ez? Eta esango nuke, bueno, ni oso gaztean nintzen, duela 16 urte nik 11 urte nitun, oraz, nik ez ditut, ez dakit nola bizitu zen hori, baina imaginatzen dut batzuk behintzat, ba, sorpresa zarrapatu zitula eta beste batzuk behintzat izan zirela gai ikusteko potentziala handia zekan zerbait sortzen ari zala. Eta adibidez, telebistan, irratian, zinean eta bar gertatu ez den bezala, interneten berehala sartu bartzala euskera eta horretan alegina handia egin zutela batzuk, ez? Eta horri esker, bueno, 15-16 urteetan evoluzio bat izan du internetek, eta baita ere euskerak interneten, eta bueno, horri esker esan dezakegu, ba, bueno, lehen esan deguna munduko 10 horietatik 6 bagaudela. Pues bueno, hori bada batzuk lanean ibili dialako, ez? Vale. Oin pixkatxo bat argiara etorriko naiz, pixkatxo bat esplikatzeko, internet bera ere fenomeno bezala oso azkar evoluzionatzen ari dela, eta, bueno, etengabe interneten barruko fenomeno berriak sortzen dira, eta alde interesgarriak dazkala internetek fenomeno bezala badazka ere zaborrutxa diren gauzak, ez genukena demora pasa behar pentsatzen ere, alde interesgarriak hizkuntza baten berreskurapenaren bidetik, eta guz saiatu behar gehala hoiek identifikatzen eta hoiek aplikatzen nolala gure alde. Izan euskararen alde edo izan zu egiten ari zeran proiektu horren alde. Eta pixkat aurrera segitu aurretik, igual pixkat esplikatugu argian, ba, kazetaria gerala, eta nire hitzaldia ez da izango, pues bueno, pertsona batek nola esplikatzen du interneten euskera aldatzen jundela. Ez da hori bakarrik. Justo gertatu da internetek hainbeste gauza aldatu ditula, kazetaritza berare hankaz gora jarri dula. Eta
etengabe, ba, bueno, gure paradigma dela euskera eta kazetaritza biak indartu beharreko jarrera bat hartu behar izan degula, ez? Ze kazetaritza egin nahi dugu, hori gustatzen zaigu, eta noski, euskeraz egin nahi dugu, eta euskaldun ontzat egin nahi dugu, eta euskeraz bizi den horrek behar ditu izan gauza modernoak, eta gu saiatuko gea, edo saiatzen ari gera behintzat, ba, bueno, hortikan jotzen. Horrengatik argazki hau jarriet, bueno, pixkat kazetari lehenokoa pixkat simbolizatzen, Googleen aurkitu nahi. Bueno, eta orduan pixkat esplikatuko dut ideia brotxazo handi baten argian jakurtzen delako baita pues, leku batzutan eztabaida daudela erredakziotan eta orain gutxi ere El Paiseko webguneko arduraduna jo nahi da, etzi hotelako askatasunik ematen, ez daki ze, kesi, albiste bat gertatzen danean webgunean jarri lehenengo itxoin, gauza horiekin eztabaida daude leku batzutan ba, bueno, urteak pasa ditun jendea dago kazetaritza egiten, nun interneten sarrera ez duen ere ez da oso begi honez ikusi. Eta hor, pues batzuk arazoak dazkate, eta bueno, niri behintzat tokatzen zait esatea, argian arazorik ez da hola. Eta papera eta sarea elkarren osagarri direla, eta hori hola ulertzen degula, eta gainea eske hola izan behar dula, ez? Papereko aldizkaria egiten deguna, hor dakazutena karpeta txortan, hori da, oraindik ere, eta izan beharko du, eta izango da, gure proiektuaren zentroa, hori da argiaren funtsa, hortik dator argia, 80 piko urtez hori egiten dugu, ez? Eta paperak beti joan behar du hobetzen, baina aldi berean internetekoa sortu zela hori proiektu komunikatibori zabaltzen juteko. Eta garbi gelditzeko lehen esaten dutena, pues ez dagoela arazorik eta bar, adibide garbia da, pues argian gauden kazetari guztiok, denok, idazten dugu, bai papererako eta bai interneterako, denok. Ez dago batzuk internet eta besteak papera. Eta hor talka sortu daitekena, ez. Bueno, ondo ulertu da, denok egin behar degula denetik. Eta horixe, enfrentamendurik ezin da egon. Eta, bueno, pixkatxo bat, pare bat minututan esplikatzeko nola iritsi gean honea, jo nahiko nuke, ba, duel 16 urte atzea, nun, bat, ikusten zan zehozer egosten ari zala, digitalizazioa zetorren, argia egiten ari zian, bueno, pues astekaria batzuk, eta erabaki zuten CD-ROMak, CD-ROMen garai hori, ja pasa zaiguna. CD-ROMak baliatu zitezkela hori zela oso modernoa garai hartan, eta aurreko paperean atea ziren aldizkari guzti horiek, azken 30 urtetako elkarrizketa guztiak eskaneatu, digitalizatu, eta CD-ROM honetan eman zian, hemen jartzen du 86an, osea, 86an hau zan lo mas, CD-ROMa. Eta handikan ja bi urtera edo hurrengo urtean ja interneteko saltoa egitea erabaki izanean, pues ja, hasiratik hemen jartzen du, ja, egin zu harpidetza eta trukean CD-ROMa opari. Pues bueno, ja bat zegoen webgunean zer eskaini, ez? Ja digitalizatuta zegoen material bat, bestela webgunea egiten duzu, baina ze jartzen duzu webgune hortan. Ez da nek... Eta... Bueno, eta pixkat esan, ba hori, interneten aroa iritsi zanean, pues bueno, globalki, ba... euskeraz txipitxapa.com, bueno, txipitxapa eta argia izan zirela lehenengo webguneak ba, euskera utxez edabideak, eta gaina dena doainik jartzea erabaki zala. Batez ere ikusten zalako, eta bueno, gero hitz egiten baduzu, pues, garai hori bizituzun jendeakin, ba, enpresa eta komunikabide gisa aurrera aiteko funtsezko ikusten zalako orso, egostena izan interneteko espazio hori, ez? Pixkatxo bat ulertu dezazuen, eta bueno, ere grafikoa dalako, ez? Peio Zubiriak kontatzen du, berari lehenengo aldiz, esan ziotenean argian informatika enpresa bat ere dago lantaldean, eta horiek ibilidia pixkat gidatzen hortik, ez? Baina esan ziotela, bira, etorri, erakutsiko dizut gauza berri bat, izena daka internet, eta erabantzutela ordenagailu batea, ez? Eta ordenagailu hortan, lasarten, denako ringuruan behiratzen,
aber zer zan internet, eta batean bi klik, nolera, eta batean New York Times sartu zutela. Sartu zidala New York Timesen, ba, bueno, talatuko zuen, eta sartu zen. Eta Peio Zubiriak esaten du, gelditu zirela, zur eta lur. Osean, internet beretzat, momentuen zantzula baino hau, internet da mundu mailako kiosko bat, hori da internet. Lasartetik sartu banaiteke, oaintxe bertan New York Timesea edo Singapurreko periodiko batea, wow, hau da internet, oaindik an hasiera zian, ez zeuden kriston zerbitzuak, bueno, periodiko batzuk ikusi zitezken, ez? Eta hor, gogoeta eta garbi ikusi zutela, esanez, mundu mailako kiosko bat baldin bada argiak egon behar du kiosko hortan, eta aparte, euskerak egon behar du kiosko hortan, ezin geha atzean gelditu. Eta, bueno, erabaki zala sartzea, baina galderak ziala asko. Ea, etzan bat ere garbia nundik jungo zan interneten evoluzioan, nola aldatuko zitun irakurleen ohiturak, nola ordainduko zian iten ari zian inbertsioak, galderak ikaragarri. Eta erantzuna gutxi. Eta, bueno, azkeneako ba, erabaki izan sartzea eta pixkanaka bide bat iten hastea. Eta, bueno, hemen ikusiko zute, ba, pixkanaka, ba, bueno, argiako webgunea, ba, hobetzen joan zen, hasieran zegoen elkarrizketen digital hori, gero pixkanaka, ja, hasi zian, ba, astekaria publikatzen zanean, ba, tak, jartzen, hemen ikusi daiteke astekaria. Eta, komikia, eta ez dakit zer, eta, bueno, pixkanaka ere, zu, pentsatu, astekari bat izaki, webgune bat ematen zutenean, hasieran erabaki barrezula zertarako nahi dezun. Zeingo dezu webgune horrekin, ez da nahiko aukitzea. Eta, bueno, pues ja, zizian astekaria jartzen, gero ja pixkanaka albisteak ere, eta, bueno, juntzan, evoluzio bat jasatzen, argia bezala internet, eta aldi berean euskerazko internet, ez? Gero ez da produktu gehiago, proiektu sendoagoak, eta, bueno, pixkanaka, pues bere espaziotxo hori egiten, ez? Gaur egun, bueno, horrea iristeko. Vale, eta hola, pues, pixkanaka urtea juntzian, eta 10 urtera, 2006 urtean, eman zen salto kualitatibo bat edo interneten, izango litzakena, pues, ja, lehenengo edabide anglosajoiak, eta ja, bideoak iten hasi zian, ordura arte, etzen bideo horik ikusten interneten, eta, bueno, igual ikuste zian, baina edabideak, eta, ja, multimedia kontzeptu gisa, hasi zan erabiltzen, modernizazioa, azken finean, ez? Testua egiten duna, indezake bideoa, nola egin, bueno, hor zegoen mobida guztia. Eta, pues hori, Bila Web, katalanak, ere, pues, jarri zian bideoak iten, eta horiekin ere harreman aukita, ba, horiek partale komentatzen zula, bai, ez el futuro, enplan bideoak, eta hortikan jo barzala, ez? Eta hortikan, ba, epa, pues bueno, erabaki izan kamara bat erosi, justo aprobetsatu bazijo aztela ametxartza justauek Boliviara kamara eman, behiek esate dute abioian juntziala instrukzioak irakurtzen, ez zekitela erabiltzen kamara, eta bueno, justo pues, gertatu zen, euskeraz interneterako egindako lehenengo bideo propioa edabide batek, ba, justo, pues, Evo Morales, ja, pues, gelditu da. Evo Moralesen elkarrizketa izan zen, subtitulatua, hemen ez dakit entzungo da, baina, bueno. Hartando de su infancia. Hau da, making of. Son libros que alisten, pues, todos los libros que tienen que leer. Ya, ¿cómo? De la vida que están los unos. Y entonces, yo le hago las preguntas, usted si no quiere responder a cualquier pregunta, y sin problema. Ya. Ok. Esto es para el país vasco. Bueno, total, pues horra zeizan lehenengo bideoak, argian, gero ja pixkanak egero ez da gehiago, pixkat kokatzeko ni hori gertatuta ez dakitzen ma demorara urte betera, edo ni hor txartu nintzen argiara bideoak iteko. Eta ja puntu ontara iritsita, esplikatu nahiko nuke, internetek eskaintzen ditula tresna asko eta asko oso interesanteak, eta pixkat
Nere intentzioa izango da esplikatzea argian nola ulertze ditugun tresna horiek, pues YouTube bat izan daitekena edo Facebook eta bar, eta etengabe saiatu behar gerala beraiek betetzen duten funtzio originaletikan haratago, abertzuk nola erabili dezakezun aparte, zure alde eta euskararen alde, eta txip hori elki berdela etengabe, ez dala nahikoa, bueno, pues funtzio bateako sortzen dira eta horta hola erabili. Eta, pues bueno, justo bideoekin nahi gehan ez, pues, YouTube kaso, kaso garbi bada, ez? Hasiera baten, ba, Evo Moralesen eta elkarrizketak intzian momentu berean YouTubeko kanala, iriki gizun argiak, eta bideoiek berak YouTubera, igo genitun, argian jarrizian, YouTuben ere jarrizian, eta hori bada momentuan beste Davidekin asko ezberdintzen gaitun jokaldi bat, zeren edabide nagusiek multimedia lantzen, edabide nagusiak multimedia lantzen hasi zian momentuan, multimedia beraien webgunetara trafikoa erakartzeko amugisa planteatu zuten askok. Eta inundikan ere ez YouTuben jartzea etzekan logikarik, zuk nahi badezu trafikoa erakarri, YouTuben ez jarri. Ez? Eta, bueno, argian ez genuen nola planteatu genuen gu bideoak iten hasiko ginala, baina oso jende gutxi enteatuko zala bideoak iten nahi ginala, eta argian bakarrik eukitzen magenitun, ba, bueno, ez, vale, argiakoak enteatuko zien, baina ez zea pixkanaka zirkuloa zabaltzen ari, ez? Eta orduan, ba, YouTuben milaka euskaldun dabiltza, egunero, milaka eta milaka, eta garai hoietan euskerazko edukirik apenas zegoen YouTuben, eta zulo hori zegoen, leheno esan duten espazioen kontzeptu hori, YouTube euskerak etzekan espaziorik, eta euskaldun erabiltzailea, ba, zebilen YouTuben, pues erderazko bideoekin, etengabe, denbora guztin. Eta, bueno, hori goteo batekin, ba, bueno, aldatzen jutea zen asmoa, ez? Eta, bueno, pixkanaka bide bat iriki, eta ea jende gehiagok bideo gehiago igotzen dituen euskeraz, eta bar. Total, ze gertatu da, ba, urteekin, gure bideogintza ere evoluzionatzen jundela, ja sei urte Evo Moralesen bideo hori egin zanetikan, orain ja gaur egun ba, web telebista bat egiten dugu, edo reportajeak eta ja beste kalidade bateko lanketa. Eta, hemen dago detaile bat, nin asko harritzen hauena eta ilusioa egiten didana, dala, a ber, goten dan, ui, jo, ataskatu da. Bueno, pues, zuek kokatzeko, hori da, zuek kokatzeko paperezko aldizkari bat, paperezkoa. Pasaduna, 80-piko urte, paperezko aldizkari hori iten. Baten hasten dira bideoak iten. Zure txikitasunetik, eh? Kasi inkluso xume, kasi lotxatik, ba, bueno, bideoak iten hasi, bide bat irikitzen hasi, eta azkenean, 6 urteren ondoren YouTube-en zure bideo guztik jartzen jun, eta ikuste duzu, eskubiko datua, gure bideoak 6 urtetan 350.000 aldiz ikusi diela. Eta hor esatezu, ostia, ja, ikusi dira, eta bete dute, jo, ze pasatzen da. Txone, arazo teknikoak. Bueno, segitzen dut. Total, pues bideoak azkenean YouTuben jartzen badituzu, ikusiten direla. Eta horrek esan nahi du, 380... Jode, ura erango dut. Hori da, hemen ginduaten. Bueno, pues hori, zora garria dala azkenean, ez? Euskarazko proiektu komunikatibo txiki batek bideoak iten astea eta 350.000 aldiz ikustea bideoiek. Eta 427 pertsona egotea arpidetuta, zuk bideo bat igotzen dezunean, behaiek jakin nahi dutela, igo dezula eta ikusi. Hori ere bada, ez?
Eta, bueno, baina aratago ez, leheno esan detena pixkatxo bat saiatzeana tresna bakoitzaren funtzio originaletikan aratago saiatzea bilatzen erabilgarritasuna zukiten dezunerako. Adibidez, YouTube erabil daiteke kazetaritzareko tresna bat bezala. Ja gaur egun teknologiak errex albidetzen du bideo bati azpitituluak jartzea. Eta, justo, katxarro honetarako ez dut txertatu, baina hemen ikusten da subtituluatua. Igual bideo bat Fukushimari buruz egitea baino, interesanteago da YouTube-en aurkitzea, pues, tiponen bideoa ere, eski oso nazan. Japonen bizizan frantses bat, Fukushimoko istripua gertatu eta hiru hilabetera, nun Europan jarri ziren saltzen, ba, bueno, kontrolpean zegola egoera eta bar, tipoak webkamakin bere burua grabatzen du, 6 minutuz, ez, 14 minutuz, kristonak esaten ditu, oso ondo argumentatuta, eta igual, bideo bat egitea baino interesanteago da zure ikuslearentzat, bideo hori azpititulatzea euskeraz, eta zure YouTubera igotzea, eta hortikan nijoa pixkatxo bat, erabilditzak egun tresnak, saiatzea erabiltzen beste pauso bat eman da, ez? Ez YouTube bideoak igotzeko da, baina erabil dezakezu aurkitu eta kazetaritza ikuspuntuarekin. Eta berdin nahiko nuke esplikatu YouTuben gu euskerazko proiektu bat gera eta bideo hori gehienak euskeraz zeite ditugu, baina batzuk ez dira, batzuk elkarrizketa batzutan oinarrituta daude eta ez dira euskeraz. Eta diez, aukazu bada, ez? Eskoziako gaelikoari buruzko bideo bat ingenun, argi dago ez dala berdina, hizkuntza gutxitu bati buruz, 100.000 hiztunera iristen ez dan hizkuntza bati buruz, erreportaje bat itea euskaldun batzuk, edo BBC, ingles, hiztun monolingue batek. Eta, bueno, guk ingenun Eskoziako gaelikoari buruzko erreportajea, eta, bueno, dakagun politika da, olako kasuetan, izenburua eta deskripzioa, eta bar, hemen behian ikusten da, bueno, jartzea, hizkuntza originalean saiatzeko iristen, beste komunidadearen gana, ez? Euskeraz jarriko bagenu, euskaldunok ikusiko genuke, eta erabakita dakagu jartzea olakoak, beste komunidadekoek ikus dezaten, eta adibidez kasu hau, behira, 41.000, ia 42.000 aldiz ikusi da bideo hau, hemen ezin dut bera jetxi, baina ez dakitzen bat iruzkin daude, ikaragarrizko ez da bai da dakate, gaeliko iztunen arten, inglesekin, ba, kristona. Eta gainea, goian, tituluan jartzezu Basque Subtitles, eta garbi gelitzen da euskaldun batzukin dutela, eta bueno, azken finean horrekin esan etena da baita, YouTubek ematen dizula aukera, guk euskaldunok mundua ikusteko modu bat dakagu, euskeraz bizigea eta guk elkara elikatzen dugu ikuspuntu horrekin, baina YouTubek ematen dizula altaboza, asmatzen jakiten badezu, zure ikuspuntua ere zabaltzeko, eta subtitulatzea nahikoa dela inglesez, behaiek zure ikuspuntuko reportaje bat ikusteko, ez? Eta horren beste adibide garbi bada, Sri Lankan bizidian tamil herriari buruz, etorri zen pertsona hau, bideoa grabatu genuen, egin nahi genuen bapiskatxo bat tipoak esplikatzen zigun tamil herriaren historia, saiatu ginen YouTube-en eta informazioa bilatzen, eta ez zegoen tamilen ikuspuntutik kontatutako ezer, dena zen beste aldetik kontatutakoa. Eta erabaki genuen hemen ja, momentu batzutan guk ofeko ahots batek euskeraz esplikatzen zuen, gertatu, eta horri inglesezko azpitituluak jarri genizkion, eta gero berak inglesez hitz egiten dut, euskerazko azpitituluak daude, igo genuen YouTubera berdin, inglesezko tituluakin, deskribapenakin, eta bar, beti argiako bideo guztitan deskribapenean argiara lotura dago, beti. Reportaje bat baldin bada, deskribapenean, erreportaje horretan sakondu nahi badezu, hemen topatuko duzu, osea, aprobetsatu aukerak ere jendea erakartzeko. Eta bueno, pues hau igo genuen, eta urte beten 26.000 pertsonak ikusi dute, eta gizon honek idatzi zigun esaten oso pozik zegoela, eta mil pila batek esan ziotela ze ondo hitz egin zuen, eta ez dakit zer, eta azkenean, pues YouTube-en, pues ja tanta bat utzi duzu, tamilen ikuspuntua kontatzen, eta zeinak eta argiak. Ez dela tamilen telebista batek, iten degula guk. Ez, eta azkenean, pues YouTube-ek ematen dizkizula aukera horiek, pues da, jakitea, pues pixkat nondik jo nahi dezun, ez? Eta aprobetsatzea.
Horrekin segituz, ez, etengabe interneten abiadurak eta sortzen ari dien esperientzi berrik eta proiektu berrikin etengabe behartuta gaude, euskaldunok eta gu argian hola gaude, buruai bueltak ematea eta ideia berriak planteatzea eta etengabe sortzen dian espazio berri hoiekin aber zer egin edo aber nolabait gure proiektuan enkajatu dezaketen pentsatzera, ez? Eta garbi eukita euskaldunok ezin degula lo hartu. Ezin dugu lohartu. Dazkagu ondoan gaztelania eta frantsesa bi hizkuntza oso handiak, zu espabilatzen ez bazea, bestea espabilatuko da, eta jazta, gelitzezea kanpo. Eta adibidez hori erakusteko, pues bueno, pixkatxo bat adierazgarria dan kasu batez, web telebiztena. Duela, ez dakitzen bat urte zen, 2009 uste izan zela. 2009ko abenduan, pues bueno, gu ordurako ja bideo batzuk iten ari ginen, argian, eta bueno, beti bideo sueltuak zian, eta erabaki genuen, bueno, experimentu bat inain genula, web TV deitzen zian histori bat zegoen, eta, bueno, berze mutzateatzen zen, gehi gainak atxonde horako pixkatzegoen, eta erabaki genuen itzetik ultzera izeneko web TV batekin probaitea, aber gai ginean ikusteko, ez? Gai ginean astero egiteko bideo batzuk. Bost kapitulo zian, oso ondo atea zen esperimentua, lehenengo egunean webgunea erori zan, sartu zan jende guztiakin, eta ezin izan zen bideoa ikusi, eta aldatu arazi izan zizkigun guri zerbitzariak, eta bar, eta, bueno, azkenean, egin genuen bost asteko esperimentu hori, de paso, demostratu genuen web TV-ak euskeraz, baietz, pues, posible dela. Eta gero, urtebeteko deskanso hartu genuen pentsatzeko, a ber, nola, vale, web TV-a nahi dugu, nola ingo dugu, zer ingo dugu. Eta azkenean, pues bueno, erabaki genuen inguruko edabideek, ez dut esaten, inguruan ja Euskal Herrian eta inkluso kasi Espainia eta Frantzian jorratzen ez zuten bide bat zala, ba, web TV-a, inork ez duiten, eta bueno, pues gu egin nahi genula. Eta aldi berean, ba, euskera, lehenago igo zitekela kasi gaztelera eta hauek baino, ba, bueno, pues, hemengo jendearen, ziurenik, ba, gazteleraz eta egongo zian web TV-ak, baina hemengo jendearen referentzia zu izan zaitezke lehenago gaztelaniakoa ez baldin bada oso ezaguna, ez? Eta erabaki genuen, ba, bueno, berandu egirekin astea, eta hemen jarriko dut pixka deskansoiteko promoa. Ba, ondo, ze, praetaz berandu egiren demora di berriako? Berandu egi? Hori egon du guztiak ezagutzen du. Ingo dugu zerbait berritza gile Euskal Herrian sekula ikusi ez dena. Adibidez? Esan nahi nuna zan, jodezagun web telebizten fenomenoak, ba, bueno, guk erabakitzen degula, ez sartzea ez guk argia bezala, euskaldunok, paso egiten degula, horretaz. Eta hemen Euskal Herriko edabide erdaldunak, ba, bueno, pues, bate matek esperimentatzen duz, azten da, gero beste bat, ez dakize, gainea web TV onak dia, tostada jatea izute, handik irurtera, esatezu, jode, eske fenomenoa indartsua da, inbar diegu ez dakize, hor aste zehazu sartzen, eta zure etiketa da, euskeraz dala. Ez da web TV bat iten aizela, da euskeraz da. Ja ez da berdina. Eta lehenengo iristen bazea, zurea ez da euskeraz, eske da web TV-a da, dagona da, eta normala da. Eta espabilatzen bazea eta lehenago iristen bazea beste hizkuntzak baino, inkluso lortu dezakezu jende bat, ba igual web TV-a gustatzen zaiona, ez dana bereziki euskal txalea, ba erakartzea, eta beretzat normala izatea web TV-ak euskeraz guretzat dragoi bola euskeraz da bezala, eta gero erderaz ikustezu eta raroa da. Fez, berdin, saiatzea pixka iristea lehenago eta jendearen txat normala izatea euskeraz, eta horrek behartzen gaitu, ba bueno, beti egotea
aurrea behira eta saiatzen nobedadea dan hori probatzen. Bueno, eta bain pixkatxo bat jarraituz, bueno, argiakin nola ulertzen dugun internet eta hori dena, internet da zaku erraldoi bat. Zakua, baina buah, bertan dago denetarik. Eta askotan, euskaldunok eite ditugu gauzak, baina ez dakigu saltzen, eta aparte ez ditugu besteak bilatu nahi dunak ez du aurkitzen. Piskat goitzek botadunaren bidetik, zuk ikusi nahi dituzu euskarazko gauzak, baina ez badago nonbait zerrenda bat, ba, galduko zea. Eta intentzio honekin ibili zaitezke bilatzen, baina igual batek bilatzen du, eta gero hurrengo beste batek pues, berriro dena zerotik imar du. Eta hortikan jo genuen, piskatxo bat ulertu dezazuen argian, printzipioz, astekari baten, webgune batek, ez luke zertan film laburren kanal bat euki. Osea, nik ez dut ezagutzen beste edabiderik, ez Europan, pues, dakana astekari batek eta kortoak jartzen dituzte, edo dokumentalak jartzen dituzte, baina bueno, horrek frogatzen du aldi berean interneten edo zer posible dela, hori asteko, eta ondo arrazonatu eta ondo ulertzen bada zegatik egiten dezun, incluso indartu egiten zaitula proiektu bezala, ez? Eta guk Argiako multimedia kanalean bere garaian hemen bideoak egiten ari ginen, gero diaporamak egiten hasi ginen, eta momentu baten ikusten zen gabezi bat, ikusten zen YouTube indartzen ari zala, eta jende batek egiten zitula kortoak euskeraz, baina kortoiek bilatzeko YouTuben, jendeak ikusi nahi bazitun euskerazko lanak, hasi behar zinen ziber arrantzan. Dala YouTuben jartzen bask, euskal, euskara, eta igual izenburuan jarri du kortoaren izena, eta ez daka, ez bask, ez euskal, ez euskera. Eta orduan ezin ez horkitu. Eta orduan, pues, bueno, gu interneten lantalde bat ari ginenez, ba, bueno, erabaki genuen, pues, guk egingo dugu pixkatxo bat funtzio hori, bilatzeana, detektatzeana, eta hemendik aurrea egiten dian berriak, ziurrenik, ja jendea hasiko denez YouTubera igotzen, pues, bueno, hoien biltegi bat indezakegu, ez? Eta pixkatxo bat, hasi ginen gure webguneari eta hasieratik multimedia kanalari biltegiaren ideia hori mamitzen. Eta erabaki genuen kortuen biltegi batitea, gaur egun 84 lan daude, euskeraz denak, edo Euskal Herrian egindakoak mutuak, zanet gaztelerazkoak eta frantsesak ez, euskeraz edo mutuak hemengoak. Eta hori behin martxan jarrita, handik hilabete batea jugada oso garbi ikusten zen, berdin etzego noa indikan ez EITB nahieran, ez antzekorik, hasiak zeuden lehenengo plataformak online ikusteko gauzak, Vimeo hortzegon eta esaten genuen. Espabilatu behar dugu eta dokumental oso onak einak daude Euskal Herrian, asko behin edo beste bota dituzte ETB-en, oain hiru urtean behin botatzea dituzte goizeko ordubitan, eta hoiek jarri behar dira jendearen eskura, jendea dabil emule eta olakoak erabiltzen bilatzeko dokumental hoiek, eta erabaki genuen film laburrekin egin genuen bezala ba, dokumentalen kanal bat itea, eta hasi ginen pues, lehenengo gestioak iten zuz, pues, dokumental zuzendariekin, pues bueno, pixkat komentzitzen, oa indikan, joe, etzan oso normala interneten jartzea gauzak, eta pixkat komentzitzea, ba bira, jartzen badezu Vimeon, Google ondoko dizugu, jende gehiok ikusiko du, jetxi ordez gaina kalidade hon bat, eta barta, esan barra dago, itzegin genuen zuzendari guztik, denek eskertu zutela ideia, eta gaine, zuzenean esan zutela baiet, eta dokumentalak ematen zizkiguten Google laguntzeko digitalizatzen eta jartzeko, ez? Eta azkenean, pues, oain dokumentalena dokumentalak.com elbidetik sartu daiteke zuzenean, izango da pues, gure webguneko zutabe pues, sendoenetako bat, ostiralero dokumental berri bat jartzen dugu, euskeraz, eta egun 83 daude. Eta dazkagu pues, zaku hon bat oaindikan jartzen juteko aurrera begira, ez? Eta gero hor, ETB nahieran ere sortu da, eta bueno, pues, azkenean pues, ja, euskeraz materiala badago interneten. Eta euskeraz ibili nahi dunak interneten ikusentzunezko gauzak ikusten, ba, badakan ora jun, eta hori izan garantzitsuna. Ez gelditzea atzean, ez? Eta... bai. Antzeko parezido, ekitaldien kanal batekin, bere garaian ere eukitzen genuen ideia zen Euskal Herrian itzaldi oso onak egiten dira
urtean 100 hitzaldi Euskal Herri osoan euskeraz. Eta pixkat kokatzeko zan garaia non oraindikan unibertsitateetan eta esaten zan 5 minututik gorako bideoak interneten ez dute funtzionatzen. Ezin da, ez pasa 5 minututikan. Eta bueno, guk genekan intuizioa zan hori etzala ere ez da guztiz horrela. Zuk oaintxe bertan egongo balitz Portugaleten hitzaldi bat asko interesatzen zaizuna, ikusi nahiko zenukena benetan jungo zinakena, baina distantzi fisikoagatik etzerana jungo zezintzea jun, hori norbaitek grabatzen badu eta osorik jartzen badu interneten, ikusi ez dago lain jongo arazorik ikusteko. Eta gero ere egia da teknologia hobetu da, konexioak hobetu dira eta bide hori sendotu da. Eta gaur egun ja ez da dudan jartzen 5 minutuen lege hori. Ja, jarri ditzakezu tranquilamente ordu beteko hitzaldiak eta ikusten dira. Eta, pues, bueno, horra hasi ginen hasiera baten hitzaldiak grabatzea juten, eta pixkat detektatzen ze hitzaldi zegoen ona alde baten eta besten, eta grabatzea jun, eta pixkat nahi dut ulertzea esperimentatzearen fase hortan geundela, bertzea teatzen zan ondo eta zerrez. Eta, bueno, hasi ginen hitzaldiak jartzen, eta azkeneako gero tratu interesante batzuk ingenitun, adibidez Koldo Mitxelenakin honekin tratua dakagu, hemen denak grabatu iten dituzte, lehendik ere grabatzen zituzten, eta ingenun hitzarmena, ba, behaiek grabatzen zituzten euskerazko hitzaldi guztiak, pues gure ekitaldien kanalean Euskal Herri osora zabaltzea, ez? Bestela Koldo Mitxelenako hitzaldiak eman zezaken sensazioa Donostiko entzatzela. Eta ez hemengo hitzaldi bat altzaio interesatu Bilboko bati edo Mauleko bati. Eta, bueno, pixkanaka hortikan jo, ez? Eta leheno esan duten beste puntu hori pixkatxo bat saiatzeana interneteko aukera horiek aprobetxatzeaz, ekitaldien kanalakin, ba, bueno, pixkat atea daitekelako ondorioren batez. Ez dakit ezagutzen dezuten TED.com webgunea. Mundu mailako webgune oso ona da, dena hitzaldiak dira, mundu mailako hizlariak eramaten dituzte, hori bait denak ingelesez dira, eta dakate oratoriaren artea oso landuta, 20 minutuko hitzaldiak dira, ez da ezta bat pasatzen hortik, hitzaldiak oso prestatuta, eta, osea, esan nahi dut, zu ingeles iztuna bazina, gozada bat, da, webgune hau. Ba, total, euki dutela, hauek hasieratikan euki dute bista ona, eta copyrighta jarri beharrean jarri zioten Creative Commons, edozein jetxi daiteke, eta gainera jarri zioten itzulpen sistema oso aurreratu bat, bere garaitako nun edozeinek, edozein hitzaldi itzuli zezaken bere hizkuntzara. Eta orduan hitzaldiak daude, ba, jartzen duzu, zein dira hitzaldi itzulienak, eta daude hitzaldi bat, eta normalean oso onak dira. Eta guk hitzaldi horiek, euskeraz dabilen jendeak interneten, ba ez ditu ikusten ze ingelesezkoa ez dugu ulertzen. Eta pixkat paso egiten duzu. Eta erabaki genuen, pues, adibidez, TEDen honen proiektua gure ekitaldien kanalakin erabat bateragarria zela. Eta ja TEDen bat zeuden 6 bat hitzaldi itzulita, jende voluntarioak lehen bere kasa etxean sartutako orduekin itzulita, eta erabaki genuen horiek gure ekitaldien kanalean jartzea, ba, jendeak ikusi ditzan, hortako egiten dugu lana. Eta aldi berean, ba, argiak urtean 2 hitzaldi edo aukeratu oso ona den bat eta itzultzea guk. Eta hori, ez esan nahi dut, berez astekari bateko kazetari batek ez luke zertan bukatu hitzaldi batzuk itzultzen, baina azkenean internet hori da, izan daiteke nahi dezuna. Eta ondo azaltzen badezu edo ondo justifikatzen badezu. Eta zer esan nahi nun, abai. Euskaldunok, YouTube eta olako tresnak benetan potenteak dira eta jende askoren gana iristen dira eta esmatu beharko genuke hoien potentzialtasun guztia erabiltzen. Eta hortarako daude tresna batzuk hemen oain paseko ditut bizpairu direla YouTubeko bideoei subtituluak jartzeko tresna simple batzuk. Izan daiteke bezala dotsub edo Amara izena du, Donostiko auzoak bezala, edo Universal Subtitles, eta olako tresnak ondo dago, ba, pixkatxo bat ikertzea, nola funtzionatzen duen begiratzea, eta baliatzea guk euskaldunok sarean eraiki nahi dugun zirkulo hori handitzeko, eta
adibide tonto bat jarriko dut, baina YouTubeen orain ja pila bat videoclip daude euskeraz. Ba, taldeak berak egin lezake lehenengo edo gero ja pues talde horren zaleek txoriak txori bat Mikel Laboana oso erreiz dotzuben itzultzen duzu eta jartzen duzu YouTubeen subtitulatua eta iritsiko zera pila bat jenderen gana lehenengo aldiz, ba igual interesatua dago na, kanpotar bat euskaldunen gan interesatua dago, baina euskaldunok dena euskeraz dakago eta euskera ez dute ulertzen eta pixkat hor barrera hori puskatu eta pixkat euskaldunon ikuspuntua nazioartera zabaltzeko, ba bueno, holako teknikak aprobetxatzea nik uste dut interesantea dela. Eta oso ondo ongo zala, pues, guk alditugun bideo guztiak kanpotik euskerara itzultzea eta aldi berean euskerazkoak kanpora itzultzea, hori ere badelako normalizazioa ikustea guk ze esaten dugun, guk ze pentsatzen dugun, gure ahotsetik. Ze gehiago, internetek ematen ditu aukerak jendea harritzeko, adibidez. Jendeak espero ez dituen gauzak iteko. Eta hortarako egon bartzea, pues, bueno, pixkat tendentziak biratzen eta saiatzen beste Davidek egiten dutena egiten, eta adibidez honen kasua da pues, diaporamak, ez? Gu bideoak egiten ari ginen, multimedia hola ulertzen zen, Davidetan, pues, multimedia zen bideoak egitea. Eta ikusten hasi ginen, pues igual New York Times eta holako batzuk hasi ziala audio slideshow izeneko movida batzuk iten, zala azken finean argazkiak soinuakin jartzea. Eta hori guk ere ingen ezakela. Eta guk askotan argiako reportaje bat papererako egiten deguna argazkiz ere kasi kontatu egiten degula reportaje hori bera eta grabadora kasetakin jun ordez digitalakin jute mazea, grabatzen mazu audio, soinua edo elkarrizketakutuaren ahotsa eta bar, guk ere, gu ere hasi gintezkela, iten olako gauzak eta pixkat bat zure ikuslea harritu, eta eskaini gauza berriak, pues beste lekutan iten ez dianak, ez? Eta hemen gertatu zen gauza grazioso bat, zala, eta hemen sustatuko horria jartzen dut, pasa genitula, bizpairu hilabete hori iten, eta audio slideshow deitzen. Ez genekilako nola deitu montaje horiei, ez? Eta izena erabaki beharra zegon ere, gauza horrentzat, ez zegon euskera zetzen egiten, eta hemen nik bialinun sustatura, ba, sustatuko jendearen ekarpenak jasotzeko, aber, ja, asmatua zegon izenik, edo ez dakit zer, eta, bueno, hau da, pues, detaile bat ikusteko azken finean, zoaztela ere hizkuntza definitzen, eta gauza berriak testeatzen, eta gauza berriak erabakitzen, eta beti berriak, eta modernoa. Eta, bueno, azkenean ja gelditu zitzaion izena diaporama, eta ja diaporama normala da, argazkia audioakin. Beste gauza bat, internetek albidetzen duna flasharekin gauza berritzaileak itea, izan daiteke bezala kronologia interaktibo bat, hemen ezin dut ibili, baina, bueno, berez katxarro balde batea eta bestera mugitu, eta ataletan klik egiten kapitulo ezberdina daude, eta berez, kasetari batek, pues, papererako egin dezake, eta hau jarri genuen, etak behin betiko bukatu zunean borroka, eraki genuen egitea hori, eta berez papererako egin dezakezu, etaren kronologia, edo etaren historia. Hori zuk, pixkar lantxo gehiagorekin, edo mimo gehiagorekin, pues, argazkia bilatu, ezakize, sartuk, egokitu, tabar, holako gauzak jartzen baituzu zure webgunean, eta zure erabiltzaia harritu iten badezu, harritu positiboki esan nahi dut. Puntuak irabazten zoaz, horrek beste bat izango dio, gomendatuko da, Facebooken ibiliko da, azken finean zirkulua haunditzeko tresnak ematen dizkizu internetek eta baliatu behar dezu zuk egiten dezunerako berak eskaintzen dizkizun tresnak, eta guk kazetaritza egiten dugu, beraz, kazetaritzarako baliatzea pues, flash teknologia. Baina, zer gertatzen da egiten badituzu pila bat gauza, eta ez da inor enteratzen egiten dituzula. Ba, ez bazen itu ingo bezala dela. Ez bazen itu ingo bezala. Eta hori izan dela, pues, duela urte batzuk arte, gure arazo nagusia. Gauzak egiten ziala, baina jendeak etzekila. Ez zeren ez dakazu ere kriston
altaboza, esateko denei, ua, beira, beira, asigea bideoak egiten, ezakitzen, jende asko ez da enteratzen, zeren, bueno, pues beren interesatazkate, eta bar. Eta hori aldatzea, etorri da sare sozialekin, lehenago ni goratzen ez, bueno, justu karrera bukatu eta garai hori zan, eta zan zabaldu.com existitzen zan, hor jendeak bere linkak proposatzen zituen, eta, bueno, interesante ikusi genuen, ez da, bueno, oso pixelatua dago, Googleen etzegon irudi batola. Bueno, hor, ikusten duzu beharra, egiten dezuna jendeari esateko egin dezula. Eta hola lortzen dezu, jende batek esaten diozunean egin dezula, jende batek esaten dizu, ostras, ze ondo. Baina ez bazen esango, ez litzak enteratuko, eta ez bazen uingo bezala da, ez? Eta hori dena paradigma guzti hori aldatu dute sare sozialek. Gaur egun ja Facebook eta Twitter daude hori erabat birrintzeko. Ja gaia serio hartu behar da, nik uste, eta hasieratik guk kezka horrekin genbiltzan ez, erabaki, pues ez dakit ze urtetakoa dan Facebookeko horria, baina aspaldi indakoa dela, eta, bueno, etengabeko gogoeta horrekin ibili batzeala, nola zuk egiten dezuna, abisatu jendeari egiten dezula, ez? Eta, bueno, ez dut esplikatuko Facebooken zeiten dugun, zeren, pues da, egiten dugun lana jendeari jakinarazi, baina pixkatxo bat leheno jodeten hildotik Facebook zertako sortu zen, jendeak argazkiak jartzeko. Zu aldizkari batzea, zein dezakezu? Baguk jarri ditzakegu argiako portadak. Eta pixkat baliatzea berak ematen dizun tresna zure alde jokatzeko, ez? Argiako portadak beti portadaren azpian deskripzioan loturarekin argiara. Norbait baldin badabil saltxeatzen duela hiru urteko portadetan zer dagoen eta bat interesantea iruditzen bazaio, zuk eskaini behar diozu noski lotura reportajera joan dadin edo astekari hortara bestela etzera ehuneko ehunean aprobetxatzen ari, ez? Eta hori hola egiten dugu, portada guztiak jartzen ditugu beti eta bar. Eta beste jokaldi bat da Facebooken, pues bueno, egin daitekena duela gutxi aldatu dituzte perfilak, berritu dituzte, nahi dute persona guztiok kontatu dezagun gure bizitza guztia bertan, hori bakoitzaren autua da, batzuk egiten dute, besteak ez. Guk argia bezala hori ikusi genuen, eta esan genuen, bale, hauek nahi dute pertsonek kontatzea bizi guztia. Guk, pues, aprobetxatu dezagun 3000, gara jortan 3000 genezkan, 3000 jarraitzaile dazkagula edo 3000 argiaren interesatu, guazen horiei kontatzea argiaren historia, Facebook bidez, eta hemen ezkerrean daude urteak eta jarrita, eta, bueno, pues, hemen baliatu genuen Facebookek emate dizun kronologia, argiaren historia kontatzeko, eta jende batek etzuna jakingo inundik ere. Pues, 1919 garen urtean sortu zala, portada jarri, hemen pixkat idatzi zer esaten zen portada hartan, urte ezberdinetako portada jarri, azken finean Facebook baliatzen duzu zure alde. Facebookek ematen dizuna, buelta bat emaiozu, eta saiatu zaitez zuk egiten duzun horri indartzeko izan dadila, ez? Ez dadila izan sortuta dagon gauza hortako bakarrik loturak jartzeko, eta bar, ez, buelta bat eman, eta saiatu komunidadea indartzen. Aldi berean, antzekoa, Twitter, simpleagoa igual, erabiltzen dugu kazetaritzan, bueno, informazio iturri bezala, bertan jario oso interesantea dago, ondo aukeratzen badituzu zen jarraitu, aldi berean kazetariontzat ikaragarrizko tresna da. Zuk esan deten, aleno, egiten dezuna, ez badezu esaten egin dezula, ez bazen nuin bezala da. Eta, ja, esan behar dezu, argiak esaten du, ere leheno esan detena, nola argian ez dagon konfrontaziorik, papera, internet, ez dakize, argiako kazetari guztiok banaka-banaka junginan itzeiten, esplikatzen, zer zan Twitter, nola erabiliko genuen, arazorik batzekan norbaitek ez egiteko, total, azkeneako argiako kazetari guztiok, ba, Twitter kontua dakagu, bakoitzak bere komunidade txoa egiten du bere inguruan, ze bakoitzak bere interesgunez berdina dazka, eta azkenean hori da baita interesantena, ez? Twitterren euskeraz dabilen jende horri, pues gauza interesantea kontatzea, eta gu kazetaria geha, gu komunikatzeko gaude, ba, egin dezagun. Gainea, Twitter eta Facebook geroz eta indarra handiago hartzen ari dira mobilengatik. Denok ja mobilean internetakagu,
mobilean... Ja, etengabeko... Ja, eske, leheno esan badet multimedia izan zala inflexio puntu bat, mugikorrena ja beste bada, bai, ja den aldatzen da berriro. Eta ezin euskaldunok eta guk argia bezala ulertu genuen hasieratikan hori zaindu barzala, eh? Eta mugikorretan sartu bar genula eta horrengatikan pues duela bi urte ba mobilerako prestatu genuen interfaze berezia, pues mobila berak detektatzen duela mobiletik sartu zehala eta erakusten du. Orain gero teknika berriak ere hasi dira, responsive tala. Bueno, guk hau ingenun, eta bertan ikus daiteke, ba, nola ikusten dan albisteak, astekaria irakurri daiteke, behatzakin, gaina jendeari hori gustatzen zaio, behatzakin pasa daitezke hola argazkiak, aldi berean, eta hau zan interesantena guretzat, zu baldima zaude aireportu baten, edo tren geltoki baten, edo nahezun lekuan wifia dago, aspertuta zaude, eta lau ordu pasabar badituzu, sartu argia.comen. Pila bat dokumental daude, hitzaldiak, nahi dezuna, etxe aspertuko, kaskoak jarri, eta dokumental bat ikusi dezakezu, mobilakin, tranquilamente. Eta azken filmaren gana funtzio hori in behar dugu. Gure webgunean eskaintzen badugu mobilaren potentziala ere aprobetxatu behar da, eta gaina, pues, mobilan euskera zibili nahi dunak ibili da dira, badagolako euskerazko materiala. Eta leheno Albert Kuestak esan duenaren aritik, nik ere pentsatze dut mugikorrak itzultzea, euskeratzea dakagula errenka potolo eta igual beharrezkoenetakoa presa gehiena dakana. Jende guztia ja mugiakin dabil, gazte guztik mugiarekin maite minduta daude, lotuta daude, eta denak frantsesez eta gazteleraz dabiltza, denak. Eta hori aldatu behar da, alik eta azkarren, ez dakit nola, batzuk aidealanian, beste batzuk iPhone eta hori zailago izango da, baina bueno, hori jarri beharko genuke nik ere uste dut prioridaden artean. Eta bueno, ja pixkat, bueno, amaiera partean sartzeko, esplikatuko dut abendurako edo webgune berria jarriko degula, egin nahi dugu pixkatxo bat orain dakaguna hobetu, eta batez ere erabiltraztasuna, diseinua eta informazioaren egitura, hori, batez ere hori izango da, azkeneko hori indartu nahi dugu. Diseinua, ba, bueno, pues, ja pasadialako urteak eta zer gelitu da, ekarri nahi nun pantalla zo bat, berriana, baina atzo gauean ordenagailuak esatezian no hai suficiente RAM, eirikitzeko Photoshop eta ezagizu, eta azkenean pues, ez dut ekarri. Erabilterreztasuna ere, nahi dugu, pues, azaletikan ikus dadila astekariko gauza guztik, albiste guztik, multimedia, azala, ja, azala izango da argiako funtsa. Eta gero horrez gain, tripetan egin behar izan dugu lan handia, argia.com gehien bat dalako azalean idazte ditugun albisteak, astekariko artikulu guztik eta multimedia guztia. Eta hori datu base ezberdinetan gorde izan da oin arte, eta igual pues, jartzen bazenun nik zedakit. Reportaje bat sailkatzen genuen guk administrazioa taletik eta genezkan aukerak kultura, euskera, nazioartea, politika, ekonomia, gizartea eta ezagitze. Hola, aukera murritz bat, horren arabera sailkatzen zian. Orain hori izango da ja aldaketa nagusia eta bere garaian bueno, argiatikan nahiko garbi ikusi da kanal tematikoen jugadan zegola etorkizuna, baina, bueno, uste ez genuen lasmatzen, nola egin hori. Eta eskatzen zigun esfortzu handia eta ekonomikoki ere bai inbertsioa zen kanal hauetako bat egitea, eta guk egin izan ditugu argiako webgunean, ba, Boliviari buruzko kanala, Palestina, Kurdistan, Europako gatazkak, Ipar Irlanda, Eskozia, Flandes, Hego Afrika... kanal tematikoekin zehozerri mar genula ikusten genuen, baina ez genuen asmatzen. Eta horrekin genbiltzan, eta ja utzi genion, ja erabaki genuen hori sakondu behar zala eta hori hobetu behar genula. Eta, epa, hemendikan aurrera, ja, argiako webgune berrian, hori izango da aldaketa nagusia, eta adibidez, gaurko hitzaldi honi buruzko albistea, ja, pues, sailkatuko dugu euskera, teknologia berriak, zientzia, euskera interneten,
Albert Cuesta, Goikoetxea, ja, etiketa ezberdinak jarri, eta ja, jun, dena hoietan salkatzen, eta azken finean kanal tematikoak egiten, baina oso zehatzak, non publiko oso zehatzak dazkaten, eta hoiek gustora ustea, eta izan daiteke bezala, hau, izan daiteke nazioartea, Kurdistan, estaturik gabeko nazioak, euroaren krisia, Merkel, kultura, euskarazko liburuak, osea, ja, abanikoa erabat zabaldu, erabat zehaztu etiketa sistema eta kanal bakoitzari bai, RSS sistema bat jarri eta zuri interesatzen bazaizu estaturik gabeko nazioak, ba, hor arpidetuta, argiatik pasatzen den guztia. Lehenago esan detena biltegiaren kontzeptua pixkat multimedian hasi egin, ja argiako edukiekin ere ja biltegi fundamentuzko bat eraikitzen hasi, ja hor gelditu dadin dena gordeta. Eta aldi berean ja jarriko dugu argiako edukia Creative Commonsen, aitortu partekatu lizentziapean, asko kostatu zaigu legalki eta barri martzian historien gatik, baina bueno, ja pausua ematea erabaki dugu. Honekin egin nahi izan deguna da, guk orain arte argian ez dugu, areago, postu izan gera argiako edukiak erabili izan ditunean jendeak, baina legalki berez ezin zuen ze copyright zegoen, baina guk ez genuen ez dugu inoiz, neurririk hartu inoren aurka, eta posten gera norbaitek erabiltzen badu gure reportajeren bat, eta bar, total, hemendikan aurrera ja, posibleko da, edozeinek posibleko du gure reportaje bat hartu, eta eskolako liburu baten reportaje osoa sartu, doainek jartzen badu argiatik hartua dagola, edo Wikipediarako posibleko dia astero egiten dugun elkarrizketako, astero guk elkarrizketa bat egiten dugu, eta hor beti dago atal bat, dala nortasun agiria, dala azken finean, zatean nordan pertsona hori. Baina posibleko da kopiar pegar hori egin, eta astero pertsona berri baten fitxa sortzen jun, argazkiarekin. Azken finean, egin nahi izan deguna da gutxi gera interneten euskaldunak, eta gu edukia sortzen dugu, eta ez daka zentzurikan. Ez guk iztea, ingles aldizkari bat izango bagina, eta igual pedera da diruan aukiko bagenu, ba igual, bai, baina euskeraz ez daka zentzurik. Eta horrengatikan erabaki dugu paso horitea, pues, opari bat bezala edo, bueno, denon adala esateko, ez? Eta hoxe, eta txain, igual pixkatxo bat ibili gera eztabaidan azken urtebetean edo aber nola izan beharko lukeen astekari baten webguneak. Nola izan behar du astekari baten webguneak. Azken ordua landu behar du etengabe? Eta ibili ginen bentsatzen hori zala soluzioa, eh? Norbait irratia jarri eta esaten zuten guztia azken ordua lantzea. Baina gero kontuatu ginean eta azkenean guztet hola izan mardula. Guaztekari bat gerala eta ez egunkari bat. Eta ez dala gure funtzioa azken ordua bakarrik lantzea. Eta azken ordua landuko dugu, gauza puntualetan, adidez igandean hauteskundetan edo zerbait gertatzen denean landuko dugu. Baina gehiago ja hemendikan aurrera igual ikusiko dezute ja jakinda. Beste bide bat dala pixkat ezberdintzea beste medioetatik, saiatzea bilatzen beste albiste mota bat ez dan atopatuko beste edabidetan, eta igual pixkat egitea lan pixkat sakonagoa adibidez bilatzea nazioarteko edabidetan, ez dakit ze iritzi artikulo interesantea da gure irakurleentzat, ba esan, Financial Timesen atea da hau, eta tipo honek dala ekonomia Nobel saria dio hauta hau, hemen dakazu lotura, hemen sakontzeko, pixkatxo bat gauza ezberdin bat itea, saiatzea pixkatxo bat webgune ezberdin bat iten, euskeraz eta fundamentuzkoa, eta etengabe aurrera behira eta azken tendentziak bilatzen, eta aldi berean multimedia izaera dakana, ja segitzen degulako, astero dokumentalak jartzen, web telebista iten, eta bar. Eta amaitzeko, ondorio batzuk nahiko nituzke bota. Nire ustez egin beharko genukena edo gu saiatzen gera nahiten eta egin beharko genukena igual euskaldun komunitate gisa. Nire ustez lehenengo araua eta hortan ondoari gehat da oberenari begiratu. Zein egiten ari da gauzak ondoena,
ba, horri behiratu, horri kopiatzen saiatu, hori egokitu zure gana, eta ez konformatu txikitasunaekin, saiatu hoberena kopiatzea. Eta direz gure webgune berria, dago ideiak hartuta daude New York Times, The Guardian, National Geographic, El País, Time, edabide ezberdin hoberenak aukeratu eta bakoitzaren aspektua gehien gustatzen zaiguna hartu. Edo, hori pixkatxo bat euskalduntasunarekin interneten. Zein ari da ondo egiten gauza katalanak? Pues venga. Zein dute hauek gukin dezakeguna? Ba berdin, hola, etengabe. Gero bestetik, imaginazioa, ibili. Imaginazioa, saiatu tresnei ematen beste erabilerak. Saiatu eskemak puskatzen eta egiten gauzak zuri interesatzen zaizkizunak egitea zure posizioa indartzeko. Gero, lorpenak gizarteratu baita. Lortzen ditugu gauzak eta jendea ez da enteratzen. Ziur nago, Euskal Herriko euskaldunen gehiengoak YouTube gazteleraz dakala. Piska eta Albertek esatezuna, webgunea euskeraz dago, gazteleraz, euskeraz, frantsesez, eta pues, klik egin euskeraz, edo Twitter euskeraz lortu degula, ba, jarri euskeraz. Piskat presio hori eta lortzen ditugun gauzak zabaldu. Pedagogia piskat. Gero, importanteena, oso importantea, euskerazko edukia sortzea. Hori oinarrizkoa da. Ibili zaitezke euskeraz hitz egiten da guzti hori, baina funtsa behar da, eta behar da jendea blogetan idatziko duna, bideoak ingo dituna euskeraz, euskerazko edabideak, euskerazko materiala horren gainean hitz egiteko. Gero, euskeraz normal bizitzeko lagunduko luken edozen keinu lagundu. Interesatzen, edo ados bazaude, noski. Baina izan daiteken bezala, pues, jende batek Wikipedian idazten dula, edo beste batek librezaleen, eta hori lagundu, aldan neurrian zeren lanian ari dira, eta laguntzekoa da. Gero, erakundetatik, euskerazko webguneak eta euskerazko proiektuak sustatu. Esan dugu, tropela oso azkar doa, euskerazko edabideak izten ari dira, edabideek funtzio bat dakate hizkuntzaren normalizazioan oso garrantzitsua, eta gero ez da gutxigo gelditzen ari geha, horrek dakar, gelditzen geranok, oraindikan eta indartxu goi mar degula pues, gure lanaren defensa eta euskeraren defensa, zeren, eske imaginatu, itxiko balira euskerazko edabide guztik, zer gertatzen da, euskera desagertzen da internetetik, edo ze gelditzen zea erabatan kamotz, eta hori ezin da gertatu, eta bultzatu behar dira lana ondo egiten ari dian proiektuak eta proiektu berriak. Gero hori, euskaldunok euskerari ere garrantzi ematea. Eta, pues, kanpokoak dat, esan duena pixka Albertek, kotxeak ez badu euskeraz ulertzen, ba, ez erostea, edo esatea, erosi jarri euskeraz, bestela ez dut erosiko, edo berdina mohiakin. Guk ematea garrantzia gure buruari, esatea, pues ez badago mohia euskeraz, ez dut erosiko zuk jarri arte euskeraz, eta hola antzeko gauzekin, kanpokoekin, bertakoekin, bertako produktuekin, berdin, garrantzia eman diezaiogun guk euskerari, bestela ez goaz espazio berriak irabazten. Azken aurrenekoa, esperimentatu, azken tendentziai behira, pues, esperimentatu, pues, gauzatzuk ondoateako dira, besteak ezkiateako dira, saiatu bartzea gauza berrikiten, bestela beti zoaz seguro lan aiten, eta hola ez dezu inoiz aurre hartuko bestei. Eta azkenik, nahiko nuke igual hau aprobetxatu, esateko, pues bueno, tropeltxoan nahiko aurrean gaudela esan dugu, hori guztia da bere garaian internet sortu zanean batzuk bizta eukizutelako, eta bizta hori eukizuten hoiei, esker on bat merezi diegula uste dut, eta aprobetxatu nahiko nuke itzaldi hau, pues hoiei gehi ordutikan euskeraren alde eta Wikipedian idazten, librezalen gauzak itzultzen, proiektu sueltoetan itzulpenak egiten dabiltzan jende guzti horri eskerrak emateko aprobetxatu nahiko nuke. Eta besteik ez, eskerrik asko. Itzaldi mamitxua izan da, seguru ba, eskatu era galderak Lander Arbela hitz egiteko, beraz, aurrekoen moduan mikrofonoa eskatu eta bota zuen galderak.
Bai, kaixo. Opa. Bueno, azteko zorionak itzaldi eder honegatik eta argiak egiten duen lan guzti horretik euskerak interneten txoko bat izan dezan. Euskerik asko. Baina, eta ekonomikoki, nola duzte zailo lan guzti honei, eta bori, jarri desunat, esan desun adibideatik ama, interneteko guztia doain nola ezateko zabaltzen dezue erabiltzaile guztientzat. Beraz, hori guztia paperezko irakurle arpideunei esker, soilik edo... Bai, egin dezun galdera da galdera zaiena, barri badakizu ez. Eta nik uste dut oinarria izango dela eta hain pixkatxo bat igual orain arte urtetan ez dela hain garbi ikusi edo, bueno, nik bintzat iruditze zait gero ez da garbiago ikusten ari dela eredua dala proiektu bakoitzak bere inguruan daukan komunidadearen babesa, babes ekonomikoa lortu behar dula. Interneten proiektu bat iteko, ba bueno, ez dezula lotxarik euki behar, gauzak ondo esplikatzen badituzu, esplikatzeko zer egin dezun eta zer egin nahi dezun, eta jende, nik usteet behar dala bat, publizitatea, diru laguntzak, eta diru laguntzak ez badaude edo gehiago do. Publizitatea eta komunidadearen babesa. Hori izango dela esaten da, soluzioa edo remedioa. Eta jo beharko degula hemendikan aurrera proiektu bakoitzak pues bere komunidadearen babes bat lortzea eta babes hori lortzeko ba, oso ondo esplikatu beharko duzu zergatik eskatzen duzun dirua. Zergatikan zure ustez lagundu beharko zintuzketen eta gero zaiena, pues lortu beharko duzu komunidade hori zurekin bolkatzea. Eta nik uste hori dela, publizitatea eta komunidadearen babesa eta daudenean diru laguntzak. Balio izu. Estaba galdera gehiago. Bueno, pues listo, que listo. Vale.